Ariketa honetan osagai berri bat erabiliko dugu, zerbomotorra. Erabiliko dugun zerbomotorra SG80 deitzen da. 180 gradu biratzeko aukera ematen du. Hiru konexio ditu. Laranja, seinalea, biratu beharreko angelua kontrolatzeko erabiltzen da. Gorria, elikadura, motorrak lan egiteko behar duen elektrizitatea. 5 voltioko konexiora konektatu behar da. Eta marroia, lurra, ground konexiora konektatu behar da. Jarraian, banan-banan, pausuak azalduko ditugu. Zerboari plastikozko besoak jarriko dizkiogu. Besoek erdian, zulotxo bat dute. Zerboaren gurpila bertan txertatuko dugu. Har-har kableak erabiliz, zerbomotorra Arduino plakara konektatuko dugu. Zerbomotorraren konexio marroia, Arduinoaren ground pinera. Zerbomotorraren konexio gorria, Arduinoaren 5 voltioko pinera. Zerbomotorraren konexio laranja, Arduinoaren 9. pinera. Snap for Arduino, zerbomotorra kontrolatzeko aukera ematen duen bloke berri bat erabiliko dugu. Angelua 0-180 jartzen duen aukera hautatuko dugu. Banderan klikatzean, zerboa jartzen dugun angelura mugituko da. Egin itzazu proba batzuk nola funtzionatzen duen ikusteko. Zerboaren besoetako batean ari bat lotu. Ariaren beste muturra paper zati bati itsatsi zeloarekin. Ikasle batek eutzitako arkatz baten gainetik pasako dugu aria. Zerboarekin paper zatia jaso eta jetxiko dugu. Oilategiko atea balitz bezala. Snap for Arduinon lehen sortu dugun programatxoan aldaketa batzuk egingo ditugu. Atea itxi eta ireki. Eta orain, erronken txanda da. Lehenengo erronkan, eraiki dugun atea botoien bidez kontrolatu nahi dugu. Botoi batek atea irekiko du, eta besteak berriz itxi. Bi botoi eta zerbomotor bat erabiliko ditugu. Hiruek 5 voltioko elikadura behar dute, baina bakarra dago. 5. leda piztu eta itzali unitateko semaforoaren erronkan bezala, prototipo plakaren zutabeak erabili behar dira, biak 5 voltioko pinera konektatzeko. Ground kasuan ez da beharrezkoa, baina berdina egin daiteke. 2. erronkan eraiki dugun atea argitasun sensorearekin kontrolatu nahi dugu. Imaginatu oilategiko atea dela. Iluna detektatzean atea itxi nahi dugu, gauean piztirik ez hartzeko oilategira. Argitasuna dagoenean aldiz, atea ireki nahi dugu, oiloak kanpora atera alizateko.